A scăpat dar tu stai nici odată. Boștă te ridicăm aș. Te scenean, iuga stelențată, partidul socialista de inguran, informația că n-ai zis tu stela. Ea zboștac trei dar nie tovi n-ai să, orsan militante bat, de chiduena, eta civila segiten, nungua nintzen, zer egiten nuen, eta... Zer da momentu ingetua, baina... Bon, ni erran dut amik ustara nintzela, eta bera, sibirutara zela behaz, bon, jaxera bila da. Jaxan zo pixka bat, eta gero zer egiten nuen ikasera nintzen ez, eta ez, zera kasera nintzela, bon, eta zerrena eta matematikakoa. Abai, eta nun nintzen, eta hor pentsatu, eta laire, gaiten manuen etxeparen, zerbait ditxe izan nintzela, erran dut kasenen erakasera nintzela. Eta horre gaitit, abai, ni badu lau urte erretretan nintzela, naizela, eta matematikako irakasela nintzen. Kasene! Nintzen, ez, eta nintzen hor pute, dio. Eta, eta ez gero, ez Bayona tipianok... Polbergen. Polbergen, eta erreten eta, hemen nor bada hor horrein, nire garaiko erakaslea dena, kasene, eta hasten zait izen bat erraiten, eta... Justo gero sartu dira, ur eta horiek sartu dira. Salbatua. Eta hori ulertu. Eta urriak espitatu dako, etortzen ginela honara batzera eta itzoku bat dukan arte, eta hor ulertu du. Eta gaizki hartu zuen? Ez, ubiarekin, egiarekin hartu du, eta... Ego, lasai. Eta gero, bon, hasi da bere nagusiak deitzen. Eta hori da beste militante bat, ez ardura gabe edo beste militante bat, eta bera ere berdin, bera humorearekin, eta gainat erganez arrazoen ginoela, gauzak mugitzen ez bali mazien horako ekintzak egitera, eta... Eta hola, eta gero hori da ardura duna berge. Pura pixka eta sarri. Aztapenean bai pixkata xerre edo. Gaitzitua egia da. Egia da, berak Mathieu Berger horrek Akitaniako kontseiluan orain dela aste bat bozkatu dute 6 milioi euroko diru laguntza bat Lizeo berria ere ikitzeko. Eta bera izan da... Akuliatu duena. Bai, pixka bat, proiektua defenditu da eta beri esker uste dut eraiten aldugula hori lortu dugula. Bera gaitzitu da pixka bat horren alde hortatik eta gero Ulertu du gero etzela bere kontrakoa, baina bazuen ala ere hori agiri zen bihotzean bazuela biskata. Minion. Taula, eta gero... Ez ez gero beste bi lehen militanteak irriarekin eta... Eta gero joan ez bere gana mentuaten buruan egan ez, bon, barkatzen nintzela eta... Baina ala ere nila bat gezur... Etzela dena gezurra eta matematikako egiazko erakasean nintzela. Ta... Baina... Xaldar horre, o ezeran. Baina etxeparen. Etxeparen.